eskuduntza gatazkak, zer dira? Betidanik izan ditugu historian zehar eskuduntza gatazkak. Batez ere, 18. mendetik ona, beti Nafarroako politikan eskuduntza gatazkak hor egon dira, ez? 18. mendearen bukaeran, Godoirekin, ja foruen kontra hasi zenean horre estatuaren foruen kontrakotasuneko politika, ez? Eta azken batean horrek eragin izan zuen foralitatearen krisia, ez da? Horratzean gatazken edo eskuduntza gatazkak zeuden, ez da? Gaur egun ordea eskuduntza gatazken inguruan hitz egiten dugunean, berriro ere bi protagonista berberak ditugu, ja dagoeneko ez da Erresuma eta Espainiako estatua, kasu honetan Espainiako estatua bai, baina Nafarroako foru erkidegoa izango genituzke, ez da? Bi azken batean erakunden arteko gatazka da, ez? Gatazkak, 1978tik aurrera oso amankomunak izan dira, ez? Baina hori normala bada ere, normala ez dena da azken hamarkada edo, honetan gutxi gora bera, zenbaki borobila esateagatik, ez da, edo behintzat azken bizpahiru legealdietan izan ditugun eskuduntza gatazkak. Zergatik, zeta normalean baino askoz foru lege gehiago kuestionatu egin dira, errekurso ugari planteatu izan dira batez ere estatuarengatik konstituzio auzitegiaren aurrean, eta azken batean hor doktrina aldaketa bat egonda konstituzio auzitegian, ezta? Askotan dirudi Madrilgo auzitegi honek, eta ez bakarrik auzitegi honetan, baita bestelako batzuetan, baina hau da azken batean garrantzitsuena gatazka hauetaz hitz egiteko, baina badirudi askotan foru erregimena gaur egun haientzat ez duela inolako justifikaziorik, ikusten dutela privilegio historiko bat bezala, eta, ez daude oso ados, hain zuzen ere, autogobernuari bide ematea, ez? Beti ere hor trabak eta jartzen dizkiote. Zein esparru dira eskuduntza gatazka hauek pairatu dituztenak? Alde batetik funtzio publikoa, familia eta oinordetza zuzenbidea, ingurumen, energia politika, eta, modu oso berezian finantziaketarekin lotuta dagoen guztia, ez da? Hor, azken batean, hor arazo izugarria dauka Nafarroak guzti honi aurre egiteko. Eta azken gatazka agian ezagunena duela gutxi planteatu delako, trafiko eskumena, ez? Nafarroaren esku uzteko dekretua atzera bota baitzuen kasu honetan Espainiako auzitegi gorenak, ez? Deigarria da, Guardia Zibilen elkarte batek jarri zuen helegitea, eta gorenak ebatzi du posible dela trafiko eskumena Nafarroako gobernuaren eskulagatzea, baina foru hobekuntzan jasota ez dagoen eskumena bat denez, horretarako beste bide bat ireki behar da. Alegia, Nafarroako foru hobekuntza bera erreformatzea. Horretan murgilduko da Nafarroako parlamentua hurrengo hilabeteetan, eta erabakia oso polemikoa izan da, ezta? Zergatik, eta hain zuzen ere, 18. mendean Nafarroako polizia sortu zen, 19. mendeko gorteek bir sortu egin zuten, eta ja trafikoa edo kotxeak garraioa sortu zenetik Nafarroako foru polizia sortuta zegoen, ez? Argi eta garbi dago gure eskubide historiko bat dela, ez? Eta hola ulertu izan dugu
betidanik, are gehiago, eskuduntza horiek Espainiako gobernu frankistak 1959an kendu zizkion Nafarroari, ez? Eta hain zuzen ere, iaz lortu edo berreskuratu egin zen trafiko eskumen hauek jasotzea, ez? Orduan, oso deigarria da hain zuzen ere, Espainiako kasu honetan Auzitegi Gorenak egin duen gure eskuduntzen inguruko irakurketa zentralista kasu honetan.